Gaurko ekitaldia Ricardo Arregiri buruzko omenaldi bat bezala ere hartu behar degula. Eta Ricardo Arregiren bizitzari buruzko zertzelada txiki batzuk eman nahi nizkizuen. Bera, 1942an jaio zen Andoainen, eta oso gazte zela, 26 urterekin istripu batean hil zen, 1969an. Berak filosofia ikasketak egin zituen, ondoren Zeruko Argia eta Jakin aldizkarietan lanak argitaratu zituen, Lur argitaletxearen sorreran parte hartu zuen, 1974an Euskaltzaindiako Euskaltzain urgazle bezala izendatu zuten, eta bertan Euskalduntze eta alfabetatze lanak bideratzen lan handia egin zuen. 60. hamarkadari buruz aidea eta garaia hartan dena egiteko zegoen. Eta Euskaltzaindiaren barruan eta Euskaltzaindietik kanpoa ere lan handia egin zuen. Aekako sorreraren aurretiko bideratze lanetan ere lan handia egin zuen. Zoritxarrez, 1979an, egin zuzen Euskaltzaindiak Bilbon zeukan bilera batea zijoala, auto batean, Ramon Seizar Bitori idazlearekin, istripu bat izan zuen eta hil egin zen. Berari buruzko pelikula bat izango da gaur ikusiko duguna. Eta nire partetikan, besterik ez, gero pelikularen ondoren, hemen izango niz berriro, galderak eta bideratzeko. Eta orain, agurtzanea alkatari ematen diotitza. Ratxaldean. Eta gure realitatea da, gaurko gure Euskal Herri hau ez dela Euskalduna. Ez baitago Euskaldunen mendean, ez baitago Euskaldunen eskuetan. Eta alferrikakoa da, gurasoei eskatzea bere semei euskaraz erakustea. Borondate honez ez da euskara salbatuko. Euskara salbatuko da Euskal Herriko zineak, Euskal Herriko legeak, Euskal Herriko gizartea euskaldunen eskuetan egongo den orduan. Gainontzekoak gezurrezkoak dira. Gure errealitateari aurpegi eman behar diogu, ez gaitezen lainoetan ibili. Estatu batek bakarrik salba lezake Euskal Herriaren salbazioa. Ricardo Arregik 24 urte baino ez zituela, 1976an, Udarregi bertsolariaren omenaldiaren karietara, gure herrian eman zuen hitzaldiaren pasarte bada. Ricardo Arregiren pentsamenduaren gogoaren bide meharrak zertan ziren erakusten digu berbaldi horrek. Eskuz esku eta zuzenean aritu ziren lanean Ricardo Arregi, hemen ikusten dut Jamari Torrealdai, beste batzuekin batera Jakin aldizkarian, eta Torrealdaik esana da Arregi etzela inertziaz bizi. Birpentsatzailea zela bai politikan, bai euskal arazoan eta bai erlijioan. Errotik euskalduna zela eta errotik gaurkoa. Eta asmo horri heldu ziola alegia euskaltzaletasuna eta gaurkotasuna ezkontzeari. Langilea, euskaltzalea, gaurkoa. Kazetaria, pentsalaria, birpentsalaria. Hori dena zen Ricardo Arregi. Eta Ricardo Arregi bezalaxe beste hainbat eta hainbat. Luze joko luke, nik uste guztiak aipatzeak. Juan Mari Torrealdai bera, Larramendi, Jose Azurmendi, Txillardegi, haiek erindako azitik sortuak baikara zenbat eta zenbat. Horregatik, nik ere gaurko ekitalditxo hau baliatu nahiko nuke nire aitortza eta omena egiteko. Euskal pentsalari apartak, unibertsalak. Ez dut dudarik haien ekarpen intelektuala pentsamendu unibertsalaren parekoa dela. Eta zentzu horretan txalotzekoa da Torrealdaik berak zentsuraren gainean urteetan landu duen ikerketa lerroa eta kaleratu dituen argitalpenak, egunotan Jose Azurmendiren pentsamenduari buruzko kongresua burutzea edota Ricardo Arregiri buruzko filman hau gauzatzea.
Ariaten ez dadin, behar beharrezkoak diren egitasmoak dira, gure herriaren garapen intelektualarentzako baliagarriak izango diren pentsamenduak sustatzeko. Gure herriaren zerbitzura, euskaratik eta euskaraz. Balio dezaten beraz, gurea bezalako herri txiki, baina pentsamendu hain aberatsa izan duen eta duen herri batean, gure pentsamendu propioa berreskuratzeko, berreraikitzeko, ikertzeko, zabaltzeko, inoren galbaetik pasa behar izan gabe. Euskal Herritik mundura eta mundutik berriz ere Euskal Herrira. Balio dezaten gaurko 21. mendeko euskal pentsalari birpentsatzaile berriak sortzeko. Eta bide horretan, Usurbilgo udala beti izango da edonoren bidelagun. Oraingo honetan, Ainara Mendiola eta Zutik filma osatu duten lantalde osoaren bidelagun izatea egokitu da, eta gu pozik, proiektu honetan gure aletxoa jarri dugulako. Zorionak beraz, eta esker mila. Ainara Mendiolak Udalberri udal aldizkarian esandakoarekin bukatuko dut. Oroi dezagun Rikardo Arregi eta jarrai dezagun bere bidea. Kaixo, arratsalean. Ainara Mendiola naiz, filmaren zuzendaria, eta, gaur ikusiko zuen film labur hau, esan dugun bezala Rikardo Arregiri buruzkoa da nagusiki, baina Rikardo Arregik egin zituen gauza asko-askoren artean, gure historiaren muina Usurbilen emandako hitzaldia da, eta alaxe etorri ginen uda honetan, errodatzea, pixka bat kontatzeko, hitzaldi hau ze testuingurutan eman zuten, eta nola eman zuen hitzaldi hori, eta zeintzuk zeuden bere inguruan. Gero solas mundian eukiko dugu aukera pixka bat gehiago hitz egiteko horri buruz, horrean ez nahi zuzatuko. Esan dizudan bakarra, historiatxo honetan saiatu gela omenaldi xume bat egiten, Rikardo Arregiri egin zuen lan izugarriagatik hainbat arlotan, euskalgintzan, kulturgintzan, pentsalari gisa, kazetari gisa, eta, esan bezala, omenaldi xume bat berari, gure muina Usurbilen emandako hitzaldia da, eta eskerrak eman nahi izkizuet Usurbilgo udalari, alkatea hemen aurrean izan da, bereziki, baina emandako babesagatik, Andoaingo udalari ere bai, gure film labur honetan parte hartu duen talde tekniko eta artistiko osoari, Arregi eta familiari, Mikel Arregi eta Begoña Armazabali bereziki, gaur gure artean dauzkago gainera, beraien etxeko bateak iriki dizkigute, ikusiko duzen bezala film laburrean etxean errodatu dugu baita ere, eta ikusiko dituzue berak ere bere frontoia eta bere etxeko frontoia eta bere kazetaritza lanen testuingurua edo ikusiko duzu horrez, bere giroa, bere etxeko giroa eta bar. Eta, eskerrik asko baita ere, hemen gurekin daukagu Mikel Arregi semeari, Rikardo Arregiren rola egitea onartu zuelako eta besterik ez. Gero solasalian izango dugu aukerarik, nahi duzuena galdetzeko edo pixka bat gehiago zehazteko edo eskerrik asko etortzeagatik. Atxalde hon denoi, eskerrik asko etortzeagatik. Ni Mikel Arregi naiz, Rikardoren papera egiten duna film laburrean eta bizitza realean bere hilo bat. Ainara komentatu zidan nirekan pentsatu zula film laburrean Rikardoren papera egiteko. Eta pentsatu nuen alde batetik oso politia izan zitekeela, netzako helburu berri bat eta erronka berri bat, aktore lanak egitea. Eta horren barruan gainera oso baren papera betetzea, zerbait politia, berezia, hunkigarria eta hore txiki moduko bat. Eta besterik ez, oso gustola sentitu naiz lanean, eskerrik asko Ainarari nire gan jarritako konfiantzan ematikan. Eta ni behintzat gustola nago egindako lanarekin eta egindako emaitzarekin, eta, zuek baloratu beharko zuen, bere emaitza gustoko da zuen, eta, eskerrik asko denek.